eskoletan baldago tresnaren bat ez dakit asmatzen da. Arinas, internetetik jaso dezakegun tresnaren bat o ez dakit. Zer nolako beaketez? Ba, eskola batean diagnostiko bat, hau da, sexismos existen den behatzeko diagnostikoren bat egiteko. Hau da, taxonomia o variable batzuk baldin badaude hoiek jasota aplikazio batean o existitzen den o ez dakit, Bueno, ba, badaude tresna batzuk eta izan ere, ba, gure liburuan agertzen dira esaterako hezkuntza materialak aztertzeko materialak agertzen dira. Oso sinpleak dira, dira fitxa tekniko bat, baina nik uste izenak gehiago balio dula bertan jasotzen dena baino. Hau da, adibidez, ipuinak edo testu liburuak aztertzeko fitxa teknikoa. Hor bakarrik aztertu behar duzu, zenbat pertsonai emakumezko agertzen diran, eta zenbat gizonezko. Emakumezkoek zer egiten duten, da gizonezkoek zer beste mintzaira sexista duten duen liburuak ala ez. Hori da, irudietan nola agertzen diran emakumeak eta gizonak, zer egiten agertzen diran, nola dijoaz jantzita eta horrelako gauzak, sinpleak dira gauza batzuetarako. Gero, adibidez, irakasleen jokabidea aztertzeko, ba hor grabaketak erabili beharko genituzke, baina kasu hortan irakasleen baimenarekin eta haiek jakin gabe, leno goizean Marinarekin komentatzen genuna. Eta ez dakitze beste eskola behatzeko begiak dauzkagu, eta hori erresa da, begiekin ikusten dugu, ze dauden txartelak edo apaingarriak sexistak diren ala ez, eta horrelakoak. Gero, testu liburuak ere, bestain beste esan dizuet, ba, irudiak ikusi, testua ea makumen ekarpenak agertzen diren ala ez, eta horrelako, badaude hori, tresna liburuan jasota daude, eta gazteleraz ere badaude, daude interneten, material bat orain izenburua ez dut gogoan, baina badaude nola da? Pues ez dakit, materiales para evaluar el sexismo de ez dakit, badaude, interneten gaur egun, ze ez dago interneten gaur egun, denetarik, eta horrelako gauzak ere, hor kasu honetan zorionez, beste batzutan ez hain zorionez, baina eta gitu igual bizkat osatzeagatik etorri zait burura Elena Simonek behin baino gehiago komentatzen dula nork egiten duen zer begiratu behar dara nola bait. Aita ere bai. Nork egiten duen zer, arlo guztietan. Gehitu daiteke norekin, nola, zenbatero, ez dakiz zertan, baina nork egiten duen zer patiban, nork egiten duen zer gelan, nork egiten duen zer bilera bat daukagonean, klaustro bat, irakasten artean. Nork egiten duen zer, eta ikusi hori. Eta horre detektatzen dula. Hori noraino nahi dugun gero zehaztu matiz edo nabardurekin eta hori, pues gehiago edo gutxiago luzatu dezakegu, baina azken finean pizkat, ikusi zer gertatzen da, pentsatzeko hau nahi dugu, edo beste zerbait nahi dugu. Ez? Ekin laguntzen du, baina bai, bai. Ni galderatxo bat. Bakitxe ez tala erresa, baina bueno, guzelan ez tabai da honetan gabitzen, aber, norbaitxe zerbait okurrute jakon. Asuntua da, diagnostiko batzen dozu, eta, bueno, ikusten dozu, ez, ba, bat da, bueno, estereotipo jaietan, ez, estereotipoak errepikatzen dira, ez dira errepikatzen da, ba, apurtzen da estereotipo klasikoekin, eta orduan, karo, hor sartze jaku, adibidez, ba, zerritxar jasten garen ian, karo, hor estereotipoak dira, neskatia jasten dira, eta gaina gero eta poposiao, eta, bueno, pues, muntikoak. Orduan, hor badaz jai batzuk, ba, bueno, gure kasuen euskararen egunan, txenda noloko jai bat, udazkeneko jai xamoruan, gaztainerretan, orduan hor, bueno, errez daukeu. Oinarte gure izan da hona basurtzar jaztezan, baina, bueno, onja, ba, bueno, pusera bakideu, baina txobatekin, tal, dantzak egingo ditugu, euskal dantzak, eta jarraituko berdin, baina, bueno, jantzia, pues, ez da izango. Baina, karo, gero hor da, zerri maiako jai batzuk. Orduan hor, zer,
Zetik hor lotzen da, tradizioa manten, duestak izer, badak izer, jatzixak jo, ba, horri gure jatzixak dia, etxibieu, astu bigara, tal. Orduan, hori ez dakit norbait ez da bai da horretan sartuta dauen, edo ze irten bide emon, edo... Bueno, horre egin daiteke pixka bat estereotipoekin apurtu. A ber, nahi duenak ez dugu jendea bertu behar, baina zeatik ez, nahi duenak neska jantzita jun, o muti ez jantzita, baina ez du lazertan neska edo muti geizan, bakoitza atea dira nahi duen moduan. Hori izan daiteke modu bat, pixka bat, nasketa sustatzeko, edo nastu traje baten, ez dakit, ba neskak txapelakin ateatzea, ez dakit, ez autu gabe zuen jantziak suposatzen denolakoa dian, baina, bueno, ba neskak txapelakin da mutileak zapiarekin, ez dakit, nastu edo horrelako zerbait izan daiteke. Baina, bueno, trajeak aldatzea oso polita izango litzateke, adibidez, batzuk jastea, neska batzuk mutilez, mutil batzuk neskez, eta gero, adibidez, Hor, gakoa egoten da, ea dantzetan denek hartzeko, parte hartzeko eskubidea duten, hor egoten da gakoa. Denek eskubidea balima dute, pues, ba, horrekin nik uste, ba... Eskubideak hau irazen, hau irazen. Baize, hor, eskubideak entzen badiogu norbaiti parte, festa baten parte hartzeko bere seksuaren gatik, hor ja arazoeki, hori ja arazo garria izango itzatik, arazo bat, da nire iritzea palean. Eta hori, da, festa horretan parte hartzerik ez duenaren kontrako, bere eskubideen aurkako eraso bat, orduan ja beste neurri batzuk hartu beharko lirateke, baina kasu hortan sustatzeko pixka bat hori, rolekin hausteko izan daiteke modu polit bat, adibidez. Tantolatzoiek onartzea, hori ere bai. Zer nik badakit Donostin, nik neu, gu Antiguoni, Antiguoni biltzen naiz, eta Antiguon hasi ginen neska batzuk mutilez jantzita, eta ateatzen, da mutil batzuk neskaz jantzita, eta etorri zitzaigun norbait esatea neskek ezin genula jun, ez, oker nau, neskat jantzita, baina hasi ginen bizarrakin, ba, pixkat, hausten estereotipoak buskatzeko, eta aurpegia zikinduz, bueno, ez dakite, kaldereruak ez dakite zautzen dituzuen festa hori, bueno, bateatzen dira neskak ijituz jantzita, baina aurpegia garbia, margotuta, eta oso apain. Eta mutileak berriz, badana zikinduta, eta ez apain. Eta gu hasi ginen, ba, neskak, soinekuakin bai, baina aurpegia zikina eta bizarrakin eta olakoakin. Eta etorri zitzaizkigun esatea hori ezinezkoa zalaz, tradizioak ez da gizer. Bueno, baina tradizioak apurtzeko daude batzutan, ez? Ba, gainera hori festa bada, antzerki bada, beraz, zese... Oso ondo, oso ondo, egon deiela. Ea beste batzuk ere ikasten duten.